Kaixo, Kaitina jende, Zaldunbide naiz, Arrasatekoa eta Okondon bizi naiz, eta aurten herriak bozkatu du, lehen aldiz horrela izan da, eta pregoilari izendatu naute. Berez, kasetaria naiz, bakarrizketak egiten ditut, eta erronka handia izan da niretzat, bakarrizketalaria izen da, eta barriketan etengabe egonda, pregoi labur bat egitea. Beraz, gaurko pregoian helarazi nahi nuena izan da, lehenik eta behin eskerrak ematea gurekin egunero daudenei, egon direnei eta egongo direnei, ez da azkenean mezua izan da zaintzen gaituztenak bidea errazten digutela, bakea ematen digutela. Argi dago nire luka ikusita gaza gogoan izan dugula eta baita gainerako gerrak ere nola ez, bakean bizitzeko eskaera egin dut eta baita errespetuz bizitzea eta maitasunez beteta. Eta hori bai, betikoa. Humorea terapeutikoa dela, barre asko egin behar dugula eta dantzak ere laguntzen digula. Horrek pilulak kendiko dizkigu eta asko sobeto biziko gara. Printzipioz, pregoia eta gero esan didate sariak banatu behar ditu dela pailetan. Eta gero, uste dut beste sari batzuk, sariak banatzea, hori egitarau ofizialari dagokionez eta gainerakoa, aspaldiko lagunekin geratu, kedada bat dugu gazte lokalekoek eta gainerako lagunekin gozatu. Karo, ni Arrasatekoa naiz, Okendo kalekoa, eta beti monologoan esaten dut, patuak horrela erabakita, Okendo herrian edo Ondo herrian amaitu dudala. Gaur Arrasatetik lagunak etorri dira eta niretako hori izan da, biziposa ikaragarria. Oso emozionatuta nengoen, ez nuen espero egin dudan bezala egitea, izan ere negarra ez egon naiz, igo aurretik emozioa jota, orain ere korapilloa jartzen zait. Oso unkigarria izan da, pasada bat, benetan, gora Arrasate.